Mocha.info. Zuen bere likidazioa izenpetu. Aitzitik albezain laster antolatu zuen bere burua. Ja 1527an gobernu subiranoa ezarri zuen liberatu zen lurraldea. Nafarroako erresuma libre harretan mende batez independentzia nazionalari atxiki zion. Datorren urtean beteko da 400. Urteurrena independentzia nazionala galdu genuela Baixe Nafarroan, Nafarroa libretik. Orduan sortu zen kultura idatzia, Etxeparerekin, eta euskara estandarra ere finkatu izan zen Leizarragarekin. Berak errantzuen bezala, euskaldunak bertze nazione guzien artean, eta berak finkatu zuen euskaldunen nazioa munduan. Helduen urtean, erran bezala, beteko dire 400 independentzia akabatu zutela. Frantsesek akabatu zuten, gure borondatearen eta gure legearen kontra. Baina orduan ere ez genuen gure buruaren likidazioa sinatu. Eta ez da sinatuko ere, gerora 1789an, 1881an, eta bar, guk ez dugu egundaino finikitatu gure estatu. Halaber, sekula ez dugu bozkatu izan gure zatikatze administratiborik. Ez biztan dena gure kontratko inbaditze, okupatze, zatikatze, ukatze guztiak. Denak izan dira bortxaren indarrez. Gure zuzenbide estatuaren legea hautsiz. Eta ez da antzi behar hori, zeren herri existentzia, gu herria izan baikara, euskaldunen nazioa, Nafarroa, euskararen herria. Agosti Xaok erraten zuen bezala, obraz, bihotzez eta korajez populu handi bat. Eta gu izan ere bagara, existitzen gara, kontinuum bat gara, kontinuum harrigarri Europan, eta bizi gara eta bizi nahi dugu. Horrengatik erresistitzen ari gara. Erran adiskideak orduan bezala, bada gure bandera bat gure izarra. Biba independentzia, biba errepublika, biba Euskal Herria nafartara gira. Erran adiskideak orduan bezala, bada gure bandera bat gure izarra. Erresistitzen ari gara imperialismoak ezarri dizkigun muga artifizialak ukatuz. Bi potentzia okupanteek inposaturiko lege toksikoa errefusatuz. Zen haien bide legala guretako bide letala baita. Noaingo derrota hartatik ordukoek jakin zuten ateratzen eta beren burua antolatzen eta erresistitzen. Horren froga da hemen gaudela, euskaraz ari garela, memoria ariketa egiten ari garela, eta historia ez bakarrik jakin mino, egin nahi dugula historia. Gure arbasoek ez zuten onartu menderakuntzaren normalizazio hura. Eta guk ere ez dugu etzaien normalizaziorik onesten. Ahotsa.info.